batek egiten etzenean gaiokotik ikusi neban dana zala diferentia dana eraioz beteta, ezala gure moduko jendia, eta hori. Eta zela sentidu zinen zuan? Lehenengo egun, arraro sentidu zinen? Eta gero poliki-poliki egunak pasa hala, zer iruditu jatzun joan Guarreko bizi modua? Ja handik egun pasauza, izkapozi jarri ditzen, arraro hori pasauza. Oso pozik, bertako gentiakin adibidez, hasieratik tratatu getxue euren etxekua balia moduan, bagina moduan, eta horixa eta holan politxe izan. Bai, nietako behiz ezan ez inoiz horako leku batera edo etorri barik, eta beti daukotzu ez, nerbixo, zelan segongo da bertan hizkuntza bilurrakin etorri bitzen ez gaitxelako bestia, eta bueno, bikakin edo zela baitz, eta ez dakit, lasai, tranquilidade danaken ez dala egon zeiko, dano batera, gainera kristataldia gara, eta nik uste dut bez, edo zinekin be gustora, ez dakit, kriston lasaitasuna eguten duzte leku honek. Niri arritxu doztana pila bada, erritxarrakain bolkauta egotia elkartiak inde bai, ez? Eta hainbeste urtetako lana eskertzera etorri izana bat ez dira ez dugu, ez? Eta ez dakitxe oso harrera berua, ez? Eta gozua era berian, ez? Niri asko impactatzen dozta adibidez emakumiak ja, ez dakitz beren adinakin eta horregotia, ez? Harrera horri emoten eta erapen mozten hauta eta neu bai, eta gero alkatia eta eskolako hartu da dune baztan beste bat, ez? Uste dut, bueno, ez dakit, txoka hoitzen dozta, ez? Hola, nahin gertu sentitzia era, ez? Politxa izan da. Nire izana Momoru da, eta danka elkarteak presidentia. Danka da poliki Senegale hizkuntza. Helburu bikoitza sortu ginen elkartia, alde batetik Euskaldunen eta Senegaldarren arteko kultur artekotasuna lantzeko, eta beste alde batetik garapenerako lankidetza proiektuak aurrera eramateko. Eta, bueno, urtietan ziar, proiektu ezberdinak eraman ditugu aurrera Senegalen, batez be eskolan, gela ezberdinak berriztu, komunak eraiki, saskibaloi kantxa, batez be infrastrukturak ero hobetzen, eta gero be Euskal Herri mailan parte hartu dugu kulturarteko jai ezberdinetan, eskoletan eta hitzaldiak eman ditugu. Eta, bueno, elkarbizitza eta elkartasun proiektu honekin aurrera pauso bat nahi izan dugu eman. Ikusten ginoan aukera bikaina zala kulturartekotasuna eta baitxa garapeneko lankidetza bisak uztartzeko, holako bidei bat antolatzia, Debagoien eta Senegaldera bertara joatia eta bertan, lekuan bertan ez, kulturartekotasun hori emateko erraztasun ondixo basuzkoagula, ez? Bai denbora aldetik eta baitxa ekintzen aldetik. Eta hola sortu zen ideia eta bueno, 31 pertsona Guarrera joan ginen eta bertan ekintza ezberdinak burutu ditugu herrikoekin batera. Esperientzia oso polita eta guretzat da beste bizi moduan, ez? Jente kanpokoa etortzen Senegalen eta lehenengo fase baten bilatzen ginoan izan da batez be Debagoieneko jendia gure elkartean ero sartu, ezagutu, elkarte batek olako proiektuak aurrera eramateko diru iturri garrantzitsua behar izaten dugu. Orduan ekintza pila bat itxe ditugu diru hori lortu ahal izateko, ez? Orduan egin nuen parte hartzaileak be dinamika horretan sartu eta gurekin batera elkarlan bat itxia. Horrek lagundu dago asko
beraien artean bezagutzen joateko, talde berean elkartea bezagutzeko eta engantzatzeko, ez. Eta horrez gain formakuntza saio bat behin ginuan, ikusten ginuan importantea zala, ez. Bai alde batetik bidaiaren helburua berez argi guztia, ez. Askotan igual dago topiko hori afrikanoia laguntzera, ez. Laguntza horren atzean benetan zegoan eren buruan, zegoan ze ideia zeuken, ez. Gure helburu nagusia zen elkartruke bat ematia, ez, maila berian, ez. Beste bezetza mota bat ezagutu, beste bizitza filosofia bat izateko eta sentitzeko modu bat ezagutu, eta hori balorau, ez, eta horretan aberaztu, ez bakarrik eman, eta jaso hori zen gure helburua. Orduan formakuntza alde batetik hortik joan zen, eta baita bertako realitatea zein izango zen bezagutzeko, ez. Herrialde bada etnia, hizkuntza eta erlijio ezberdina da benak, eta elkar bizitza oso positiboa daukena, ez. Horrengoan oso bizkat urdun, ez, zenbat jente joteko eta hori, baina gero jun horia da familiak, eta hori da algo oso ondo. Bizita turismo disberdina, ez. Normalmente jenteak jun turismo, baina turismo, ez, playak eta hori. Baina talde hori disberdina, benetan. Da talde egunero jun lan eta lanea goizian, arrazaldean, gauzak kulturak eta hori. 15 egun, atope holan, trikitisa eta txarapartak eta gauzak hori beste munduak, ez da algo oso polita, ez. Eta jentean hor bebai oso pozik gare, eta ni badakit jentean oso pozik dago. Aurreko astian hasi ginen, lehenengo gunetik jende pila bat etorri izan, eta montadu pixkat sistemia lehenengo neurketia itxeko eta gero betaurrekoak emateko, eta jendia oso pozik ikusten da. Ikusten gabizela bintzat korrekzio pixkat itxen, eta nola betaurreko pila bat eskenio zuen, eta hona bet pila bat aia gaudian, lortzen dugula pixkanaka horrek banatzia. Zade jende pila bat kejatzen da euskixak molesta huitxotzela, azkenean hemen egunero dago euskixa eta hautza eta horre danak begixetan daukan eraginakin kejatzen dira. Orduan aia haudian euskitxako betaurreko hau morroa gare banatzen, eta jendia orokorrean oso pozik dagoela ematen da. Nik uste dut guztitako betaurrekoen erantzuna pentsatzen animana baino bi izan da. Jende asko etortzen da horren bidez. Igual, berek zuzenia esatatu ez nik ikusi ondo ikusten dut, baina guztitako betaurrekoak bai dira hori da. Eta alde hortatik, uste dut mundu guztiak oso zuten da. Zer moduz fundia aurrekin ekintzak? Oso ondo. Azkenian hemen gumia, supergustora etortzen die gure gana, egun bakoitza zerrekin gatoz, zen materialekin, eta oso pozik ikusten jakia. Eta gu gaixa gondia, hauren interesa eta ikusitza. Eta ez dakit ikusten duzu bai, danak zelan da zen, entreteniduta da, marrazki batzuekin beraie margotzeko, eta posi danak azkenien. Bai. Eta aurren jarrerak eta Euskal Herriko aurren antzekoa dira, ezberdintasunak ikusi dituzu? Hombre, ezberdintasunak ikusten die, azkenian
zakit igual material berrixak eta hola, eta ikusten dago interes gehixaukin, eta igual errespetatzen dago, edo ez dakit gogo gehiago beduan jartzen dutzi, eta gauza bakoitzakin azten die, hori poliki-poliki, besti begiratu, zelan jolasten dugu gu, desberdintasunak eta nik pixkat ikusten ditut, tenean, Eta bereien arteko harremanak eta... oso onak. Oso die, bai. Joan gina Senegalera lagunek hango umiekin jolastera. Eta ze jolas mota etxen zinuten? Gauza pila bat, etxen ginen zapi-zapi, bai, hango batek itxezeban, esaten zeban, guk ina ginen txalo bat. Eta esaten zeban, bai, txalo, gero, super askar, eta esaten badau zero, gotzen bozu elimina utxez. Zelan berriketan itzen zendun hango umiekin, zelan ulertarazten zinen eurekin? Neban ulertu nixea zeba, baina nik berbait ez neban, etxen neban keinuak eta pixkatu ulertu zoztu. No, rambero mu gumbul. Jamu jigere yu jam. Gumbul mi kun. Gumbul mu kanam 200. 200 kilo kono butu musondo. Dino ngen. Disi bagi. Bo ngen disi bagi reskila. Ku calculer japanje otombe kilo sono ngen disi bagi fo kan do ifi bankan 1500 ifi bankan. Es que hoy estábamos viendo un proyecto que habla de Binta. En eso voy a aprovechar la ocasión para echar mi grano de sal, es decir lo que he pensado eso. Es que yo lo que he comprendido de ese proyecto es que es un proyecto tan importante, porque como veis, es que allá hay gente que no comprende la importancia de los estudios y todo eso. Y primero han hecho dos partes, como el que no comprendía los estudios y los demás saben bien la importancia de los estudios. Primero han hecho eso porque el padre, según él, pensaba que las mujeres no deben ir en la escuela, solo deben quedar en la habitación, ser ama de casa y todo eso. Eso no es verdad. Es que deben ir en la escuela a hacerlo todo, tienen su derecho de hacer eso. Y en resumen es que eso, la escuela es una cosa tan importante. Como ejemplo, en el proyecto, la abuela que estaba vendiendo frutas, mira, una vez que viene con sus frutos, bueno, un otro hombre que ha hecho las clases puede venir hablarlo un poco y darle una suma que no será tan importante. Eso a causa de lo que no aprende. Eso causa. Y fuera de eso, lo que he comprendido y lo más importante es que en esta película han visto que hay la unión, hay la solidaridad y todo eso. Y eso muestra que debemos ser así como la unión hace la fuerza. Por eso cada día, cada hora debemos juntarnos, compartir y hacerlo todo.
En resumen voy a decir que esta película es muy importante y os agradezco mucho en eso también. C'est le moment difficile. Des années de la souffrance, de l'amitié et de l'amour. Beaucoup sont disparus. À moi maintenant de faire le mémoire. Suivez, regardez, écoutez, retenez. Nous allons travailler ici. Quelle sorte de travail on va faire? C'est premier la terre pour protéger nos plantes, les permettre de se développer. Ça, c'est bonheur et c'est malheur. Tout le monde. Allez. C'est n'est-ce pas? Egunon! Horka adreiluak dira. Adreiluak. Araiak initxe dituzte. Eta hemen zer behar dugu. Etorri ginen eta jarri ginen medukende laguntzen, eskaten materiala pasatzen, eta holaz, berez, gero kolokau eta hori dena, guk ez dago idei asko, hor gabiz materiala pasatzen, hor laguntzen zementu haitzen, raskatzen horrek lehiuak berez pintatzeko. Eta zer irutu jatzun hango eskola, hango gela eta? Haun pixka zeuan zikina, zeuan argiri, gure moduan, zere mairik, eza, zene julas asko, baina aportutu. Nire gainan julasia mestiak zeren nien horre. Zer lagundu jeun eskolia painte, eskolia itxin, Eta bertako jana, hori bezberdin sentiduko zendun bertan, ez da? Zelakoa izan da? Bukaren ja jaten eban beti arroza eta araña dugu kuskusa behin. Eta pizka eta aspertu inita ja bukaeran danak aspertu guinan arroza eta araña jatia. Ontsukatu dugu grabatzen abestixaren beste zatitxo bat, Mendio Barreko emakumeen taldiakin, artista batzu die, eginua aldan neurrixamentza zartu dugu abestixan, eta abestixak esaten daben bezala, bi herrien arteko zubixa egiteko, bestera bat da, ezta? Zatitxo bat grabau, hemen eurokin beste zatitxo bat grabau, eta oso posinau emaitzarekin, ikusiko dugu bueltan a berse zela konpontzen dugu, asuntua eta zela nazten dugu, esperientzia politxe. Zudia da, elkar ezagutza, errespetua oinarri. Elkarrekin eraiki dezagun, izan gaitezen giltzarri. Fat invocaton sobre, de pago llena Januar.
Fat invocaton so brave. Danka Fatio. Fat invocaton so brave. De bago llena John Wall. Fat invocaton so brave. Fat invocaton so brave. De bago llena John Wall. Fat invocaton so brave. Danka Fatio. Zubia da, elkar ezagutza, errespetua oinarri. Elkarrekin eraiki dezagun, izan gaitezen giltzarri. Zubia da, elkar ezagutza, errespetua oinarri. Elkarrekin eraiki dezagun, izan gaitezen giltzarri. Kultura desberdinak ezagutzea. Kolorez jantzitako elkarlana. Jendearen harremanak bihotzean borbor. Irrifarrak monai. Sentipen gardenak, barrenetik. Hizkuntzaren murak handituz, irribarren izkeran elkarru lertu. Laguntasuna. Jukon jan, Jongoar. Eskerrik asko bihotzetik. Eguno, Lamin. Zer moduz nun gare? Ezen gare. Eta zer moduz gabi zibiltzen? Ondo. Bai? Bai. Zer da geixen guztu jatzun ekintza? Handixak eta goiak. Bai? Eta zer ikusten dozu Bergarako jendia etorri dana gurekin, Bergara eta Arrasate eta Algetako jendia, zer ikusten dituzu? Posi dare? Bai. Bai. Eta, Jongoarreko umiak eta jendia, zer moduz moldatzen da Bergarako jendiakin? Ondo. Ondo, ez da? Baina matxo, kuieta jein bat japozka jendia gaizki. Lamin. Bai. Benetan da. Konfiantzi hartu dozuelako. Ez? Baina guztien nintzen ezebe, eta edek gero azten ziren guditzen pelea. Bai. Bai. Zagixe izango. Bai. Egixa da. Azkenian heldu zandia joateko eguna. Eta hori, kada jarri ginen triste. Batzuk ez oiaztelako ga. Eta beste batzuk bantzian beste. Gaur ez beste egunean. Eta zela sentidu zinen bukaeran? Joan zenian? Bai. Pixkatan hasi ginen danei agurtzen, hango danei agurtzen. Eta pixkat. Jarri ginen isa dano triste. Eta ni bebai jarri nintzen pixkat triste. Eta joan ginen berriro ja beste herri batera. Baina triste, zergatik eratu zinen triste? Zerbaitan lagazen duen? Edo goguak berriz bueltatzeko, edo lagun bereziren bat, edo... Neban bilagun, biela zaiotako eta pixkadanak faltan botatzen neban, eta nien oso lagun honak, eta joate fardo dukuan, betzatzen eban inoiz gehiago ez ginela joango, eta pixka triste gelditzu nintzen. Orduan ikusitxa 15 egun Senegalen Jongoarren pasata gero, berriz bueltatzeko gogoa geratu jatzu? Bai. Eta beste ume batzuk animatuko zendun parte hartzera Jongoarreko eta dankako ekintza honetan? Karreko, eban, gunak edo, ez dakit. Baina esango zuen beste ume batzian animatzeko biren familixekin joatera? Bai, Zerekin geratzen za? Zer da geixen estimatzen dozuna edo geixen gustau jatzuna Senegaletik? Ze bizipen? Gana asko, gustau jat. Bueno, orduan berriz ikusiko gaz Jongoarren? Bai. Vale.
Egisa esan da, umiekin joatia hasieran pixka bilurra emote zozkun. Baina, bueno, ere galdetu, anima hoin zian, eta dano joan gauzo pozik. Eta egisa esan da oso esperientzia berazgarria. Erak bizi zain dabe oso zaporitxak, ikasi dabe pilo bat, eta berriro nahi dabe bueltatzia, osea, horrekin dana esaten dugu. Bai, ni be ados Palomakin oso aberazgarria izan da, netako ametz bat beteta bezala izan da, umiekin olako herrialde batera joan, eta zuek eskinitako proiektu horretan parte hartzia. Eta gero ikusitza, herrixak berak zelako harrera inzozkun, dana erreza izan da. Umiendako ben ikuste dut proiektua bera be oso, zelan zaten da, oso... Probetxuzkoa. Bai, hori, probetxuzkoa esan da, eura parte hartu alzeben. Igual eraikuntzan ez, baina gero umiekin ekintzetan, bai, parte hartu izan dede, eta beste bat gehiago izan da. Moldatu izan dira, egisa esan da oso ondo portatu dira, moldatu dira, eta bai, gogoakin geratu dira. Berriro gauza gehiagotan parte hartzeko, eta gauza gehiago ikitzen. Egunetik egunera dara hobetzen joan da, bai, nik uste euren jarrera, bai, azkenia rutina bat bihurtu da angua, ez? Eta dana joda bukararako dana normaltzat hartu da, eta gero hortik etorri diez, penak eta gura berriro, nahi izatea berriro bueltatzia Senegalera. Lurrek bukatu zaban Irlan, negarrez bueltatzeko, orduan nik uste eurek beba izatea hondi bat eramaten dela joan guarretik. Gogorra, gero oso intensua, eta pentsatzen dut bizin bia dela. Ez da berdina zer ikusten dugun hemendik, eta geroan bizitakua, ikusitxakua, umiak, gure ikasliak, eta oso ondo. Bueltatzeko gogoakin. Ni bebai joan izene galera nire familixeakin, eta oso esperientzia politxa izan da, pilo bat ikasi dugu. Eta han bizi ginean mamadun etxian, eta hango andra batzuk preparatzen zuzkuen janarixa, oso jatorra zian. Eta goizetan joaten ginean karruan herrira, eskolan lan batzuk itxera eta hola, konpontzera, eta arratzaldian itxen ginozen ekintza batzuk hango umiekin. Hangoak oso posibizidia dauzken gauza gutxiekin, eta guk pentsatzen dugu dauzkon gauzak diala oso importantia, baina berez bizitzeko gutxikin hobeto da. Eta taldekidiekin bebai oso harreman politxain dugu, eta oinartekua izan da ikasteko pixkat, eta aurrera bengo ditugun ekintzak bebai izango dira laguntzeko. Azteko etxera llega honintzen momentuan konturatu nintzen zelako komodo bizigan gure etxian, dana daukagulako eskura, ez? Dana inda, dana prest, edo gauza nahi dugunean hor daukagula, ez? Eta erak igual ez dauke hori, baina gu baino askoz posizio bizidie, askoz lasaixo bizidie. Hori da harritzekoa, ez? Askotan gauza material asko ez eskuela ematen biharrezko edo postasun hori, ez? Beste gauza bat asko harritzu ninduana izan zen erakin zuzkuen agurra, ez? Zelako mirespena dozkuen gu ezagutzeko presdare beti, gurekin barre batzuk botatzeko, gure kulturiai buruz gauzak jakitzeko, eta askotan gu ez gaulakuak, ez? Jarnaiz pentsatzen viajetik bueltau eta gero, eta nola gu etortzen dienean ona normalian desprezio bitzen ditugu, ez dauko interesik erak ezagutzeko, ez erekin kontaktu bat mantentzeko. Eta hortik asko daukogula ikasteko uste dut. Gero, azkenean dano pertsonaga, eta danok eukiako ginuzen aukera berdinak ikasteko, lan ahitzeko, gure bizitza bat aurrera eramateko, ez? Eta konturatzeza, erak gure gauza berdina lortzeko, adibidez ikasketa unibertsitaritxo batzuk, azken askoz lan gehiago behar dabela gu baino. Obstakulo gehiago pasau behar ditxue bertara llegatzeko. Eta gainera gero igual, etorkizune zainon bat eukitzeko, ez? Eta horrek zerpentza asko eman dozt, egun honetan ziar, eta uste dut danon esku dagoela gauzak hobetzen jutia. Orduan, ni lehengoa izan behar naiz, aurrean daukaten horma edo obstakulori salto egiten eta erak ezagutzeko prest egoten, eta zuek berdina badakitingo duzuela, baina zuek berdina itxera animatzen zaitzuet, eta hori. Jokon jal, bai zuei, bai bertako gentiai, bai danoi, eta danondako patxo hondi bat. Danka.
Danka, danka. Danka, danka. Buena. Ok, listo. Es bien, listo. Danka, danka. Danka, danka. Danka, danka. Danka, danka. Eskerrik asko a vosotros. Je suis Hassan Sarr, président de la commission chargée des relations extérieures de la Sangomar, qui a accueilli l'association Dank Dank à Dionewar. Donc avant de commencer, je dirais merci, Djokondial, Eskerrik asko.